Maria naiz eta narratzaile izango naiz. Kaixo, ni Txaima naiz eta Malen izango naiz. Kaixo, ni Samara naiz eta ama izango naiz. Kaixo, ni Xabi naiz eta Aitortxua izango naiz. Kaixo, ni Ales naiz eta zerbitzaria eta medikoa izango naiz. Marenentzat 10 urtetik gorako guztiak zaharrak dira. Gaur, Aitona Pascualen urtebetetzea da. Ama, zenbat urte betetzen ditugu Aitontzuak? Gutxi pentsatzen... Aitona Pascualek 85 edo ez dakit oso ondo. Buah, super mega hiper zaharra da. Isildu Malen eta gozen Aitontzua ikustera. Aitona zaharren egoitza baten bizi da. Maren etxean esatu dute egoitza hobeto dagoela etxean baino. Iristen direnean, Aitontzua telebista etxerenen aurrean eserita dago. Zorionak Aitontzu, mozo handi bat. Hombre, Malentxo nire kaskargorri txikia, hau posta. Zorionak Aitontzu Tori, gure oparia. Zer da, puru kasa bat, whisky petaka bat, Bai zera! Tori, musu zapia. Hori guztia debekatuta daukazu, Tori, musu zapia. hau tristura, gustatzen zerean guztia debekatuta dauka. Bueno, Malentxo, Aitontzuarekin geratu medikoekin hitz egitera noa. Aitona eta Brioba elkarrekin gelditu dira. Aitontzu, zer nahiko zenuka zure urte betetzea superan ospatzeko? Nik benetan nahi dukena kotxean buelta bat ematea, eta plan bat dauka, eta gutxeko prestat zaude. Baina, zer egun batzu nik? Aitona kontatzen dio egoitzako zuzendaria Ferrari bat daukala. Eta giltza bere jakan gordetzen dutela. Eta jaka bere despatxoan eskutatuta dagoela. Zer diozu, Malentxo? Muge, Malentxo, orain esan behar da. Ara doa manon, umi, ara doa manon. Inoiz ikusteko bada eskutetzen. Azkenean... Lortu ditut hori Aitontzu bazo ez pasatu dut. Kontxo, kartera eta guzti sartu diozu, baina giltzekin nahikoa zen, horrela hobeto. Hoi baliotu zu pizionetarako, bai, guazen askar. Garajera doaz, han kriston kotxe polita dago. Ferrari testa rosa. Kaskargorri kutxazu eta ni bezala, Malentxo. Muge Aitontzu zuzendaria konturatuan naren. Aitona eta Brioba tximista bat bezala doazte errepidetik. Jupa, hau da, hau kotxea. Bueno, Aitontzu, buelta bat eman dugu, ez algo nekaitzera bueltatu behar? Ez, oraindik ez aspaldi ikusi gabeko tokiak bizitatu nahi ditut. Iparamera pasatu dira, kostaldetik pasatu dira, pasatzen diren toki guztiagatik ezagutzen ditu Aitontzua. Etxeak, eliza, gazteluak, azkenean... Hotel du pala izementxe hartuko dugu mokautxo bat, Malentxo. Baina berrez autoak Aitontzu, Maserati, Rolls-Royce, oso gorezkiak izan behar dira. Pajarita eta guztiz etorri behar nintzen akaso, baina tira, zu primera zoaz jaltxita. Hotelaren historia kontatzen dira Aitontzua. Bapo jane eta gero... Baskarion batek errematea behar du. Mutil, ekarri pururik handiena, koñakik sarrera eta kaferik goitzena. Eta zut, Malentxo? Ni izozki bat, baina eta zokiatizkoa. Oso nintzen du, beratu. Tori txartela eta kobratu guztia. Ni esker zagatzen. Aitontzu, zu ez zara zagartzazu jauna, ez da? Nik ez, baina goitzako zezendaria bai. Hori da, puretara Aitontzu. Eta nola uste duzu berain beste liroa daukala. Gurik endu digu eta. Aitontzu, egungo guzuk izan nahi zenuna. Ez algo nuketzera bueltatu behar, berandu da. Baina lehenengo txiko dira zuturreko itapa ikusten. Bat-batean Aitontzua oso balik gelditu da. Lelotuta bezala eta gero kataplum! Erorien dira. Aitontzu, mediku bat mesedez lagundu. Leze, nion teleko medikoa naiz, bairatuko dio. Zure itonari ez egin zer gertatzen. Logeratu da, azkamento zizta egiten ari da. Mia esker, hala ere, gizona, adin handia du, eta gauza marra dago. Hobe luke, hobe batean sartzen. Zerbareago nahi baduzue, ez Bai, telefono bat ere mari gehitzeko. Bakarri beriture aldaberan. Bat-batean Aitontzua begiak ireki eta... Mila esker Malentxo guztiagatik, nire urte betetze guztiak horrela izatea nahiko dute. Eta pentsatu ere Aitontzu, oso gaizki pasatutu. Baina Aitona lo geratu da berro bat eta besteak Aitonak kartetan dituen argazkiak ikusten. Benetan Aitona toki guztiak ezagutzen ditu eta handago bera argazkien artean. Ja, Eta horrela maitzen da.